Kaixo, egunon, ni Josu naiz, igartu beti Baserri Museoko lorategi eta baratzan mantenimendura ematen duen arduradune. Eta, hasi berga bideo motz hauen bitartez, bazuei pixka da azaltzen, baserrin da lehenbizi eramateko aurrea, bertako landarek eta nola zaintzen zituzten, pixka ze evoluzio daukien inguruko zuhaizka eta zuhaizka guztik. Oaintzen ja, negu bukaeran gaude, eta ikusten bezala, umea osto gabe, bere edertasune hor zentratzea. Hoi da jardineritza aldetik. Umea guain kimatzen zuen, beraien izerdik guain moitzen hasi dielako, eta guain aportzen zuen kimatzeko, nola guain biguin eta malgu edaun, saskik eta beste hainbat erabilgarriteko baserriako. Orduan, gure helburua da, kimatzen, brotek betiken hasteien kimu berri, moztea urteko kimu luze botatzeko bizepok. Ikusten da bezala, hauek urte bateko kimu die. Urte baten asko azte, utziko bagenuke urte asko azkenen degeneratu ingo zen. Orduan, helburua urtero moztu behar da, eta lehen haure baserri nola egin zuen, saskitako da aprobetxatzeko. Estetiko gire funtzio iguala da.